Astearte arratsaldean Elizondoko plazan egin zuen Geroa Bai alderdiak hauteskunde kanpainako eskualdeko ekitaldi nagusia. Udalaren aurrean eginiko ekitaldian egon ziren Uxue Barkos, Nafarroko lehendakaria Manu Ayerdi, Nafarroko gobernuko lehendakariordea eta Joseba Moreno, Baztango zinegotzia eta udalerako Geroa Baieko zerrendaburua. Ruben Ziganda egungo udaleko zinegotzia eta udala hautesleak egin zituen aurkezpen lanak. Ondoren bertara hurbildutako eta komunikabidei zuzendu ziren. Manu Ayerdi egungo gobernuko lehendakariordeak 4 urte hauetan eginiko lanetaz mintzatu zen. Ondoren Joseba Moreno egungo alderdiko zinegotzia eta hautesleak aintzinera atera nahi duen programa aurkeztu zuen. Uxue Barkosek itxi zuen hauteskunde kanpainaren barneko ekitaldia Baztanen. Ni bai ausartuko naizela euskaraz egiten. Eta ausartuko naiz eta nik uste Baztanen ederrena da bertako euskara entzutea. Baina egia da, napar askok ez daukagula bertan daukazuen inguru ederra, gaurko eguraldi ederra, ezabeti jakin badakit, eta euskara ederra. Baina egia da baita ere, Nafarroan asko garela. Nortzuk euskeraz ikasi gendula gure gurasoek hala erabakizutelako. Eta nire kasuan, Tafallako ama bat, eta erdik Kaparrosoko aita. Etzen batera horrexa. Eta horrexegatik nik beraien eskutik daukat altxor berezia, eta niretzat ederra benetan. Gai naizela, euskalduna naizela, naiz eta ez den errexa bat ere, herri honetan eta euskararen bihotzaren muinean egiten den herri honetan euskeraz egitea, baino euskeraz zuek bezain ongi egitea, baino nik bai, nire altxorra da, altxorrenetariko bat, eta beti izan da niretzat, nire gurasoek utzi zidaten altxorrarik ederrena. Eta ez bakarrik altxor hori izan da azken 4 urteotan arnasa eman digun indarra. Beste zenbait indarrak izan ditugu, esan bezala azken 4 urteotan. Gogoratzen dut zelan 2015ean eta Nafarroako gobernurako hauteskundeak zirela eta Geroa Baiko emakumezko eta gizonezkoek argi eta garbi adierazi genuen zeintzuk ziren gure erronkak. Eta askok esaten zuten hori ezinezkoa da. Ez da posible. Besteak beste, ezakit, euro eskualdeari aurre egitea eta Nafarroa bere lekuan kokatzea Europa mailan. 4 urte geroago, ez bakarrik posible izan dela, baizik eta ikusi dugula zen olako aukera izan dugun Nafarroaren izena Europa mailan aurrera eramateko eta zenbait mezu interesgarriekin. Batzuk izaskun jakin bazenekiten, aukera bazela. Baina azken 40 urteotan Nafarroan izan diren beste zenbait gobernuek ez zuten bide hori jorratu nahi. Zergaitik, aztertuko dugu. Baziren beste aukera batzuk, besteak beste zergaitik ez. Ekarpen ekonomiko benetan ambizioso bat aurrera eramatea, eta askorek ez zuten sinesten. Esan gendun baita ere beharrezkoa zela eta aurrera eramango genuela, hitzarmen ekonomikoaren inguruan Estatu espainolarekin negoziazio berriak aurrera eramatea, eta gure jarrera indarrarekin defendatzea. Eta hitzarmen ekonomikoaren inguruan beste, harreman ezberdinak ezartzea eta lortu dugu. Eta esan gendun bere momentuan, kapaz ginela, Nafarroa eta Nafarroako unibertsitate publikora medikuntza gradua ekartzera, ezinezkoa zela. Esan gendun baita ere, trafiko eskumenak ekarriko genituela. Santxek ez du nahi izan. Baina posible, bazen, noski bazela posible. Eta Geroa Bai argi eta garbi utzi du. Beste modu bat dagoela gauzak aurrera eramateko. Ni harro naiz napartar izateagatik. Harro naiz momentu honetan Nafarroan eratu ditugun aukerengatik. Harro azken 4 urteotan egindako lanagatik, baina ez bakarrik hori. Gehien bat, harro lortu dugun ekipoagatik. Lan talde benetan harro egoteko modukoak. Horrexegatik guztioi eskerrak, baino ez bakarrik, eta botoa. Datorren 26an denoi eskatzen dizuet Geroa Bairendako botoa. Ez bakarrik hemen Baztanen lehenengo gauza. Bigarren Europa mailan, eta nola ez, Nafarroan. Jakin ezazuen, datorren 26an jokatzen dugula gure Geroa. Eta Geroa Bairen esku, nola ez. Eskerrik asko.